Ez que ez ditut hitzein. Haupa, gente, nire eta Xabigia, eta hau baserria Dates Challenge da. Bueno, zita bat daukagu, baina idiotizadore batzuk jarriko ditugu eta espero dugu zuek ere ondo pasatzea gurekin batera. Hoi da, abertzen un tonto ematen. Bueno, kaixo, Nerea Rodríguez naiz. 43 urte ditut eta Andoainen jaioban nintzen ere, Zarautzen bizi naiz. Ingurugiroko teknikaria naiz eta nire hobien artean pasiatzea, ardoa edatea eta lagunekin dantza egitea. Ni Xabi naiz, 21 urte ditut, ortizikoa naiz, entrenatzaile pertsonala naiz, eta nire hobie gimnasioa da. Nire galdera kurioso bat, zer aurritzen duzu lehenago, burua edo gorputza? Barkatu, errepikatu, ez dut ulertu. Zer garbitzen duzu lehenago, burua edo gorputza? Hasiera fisikoa ikusiko nuke eta gero, behin ezagutu ez gero, ez dakit zer esaten ari naizen ere. Galdera zan, zer garbitzen duzu lehenago, burua edo gorputza? Zer garbitzen dudan? Gorputza. Bueno, burua garbitu behar dudanean, burua eta gero gorputza. Perfecto. Venga, zuretzat galdera kuriosoa. Tatuajea gustoko dituzu? Bai, egia esan tatuaje gustuko ditut, me mola. Baina ni nire buru ez dut ikusten tatuajekin. Ez daukezu tatuajerik? Ez, baina ez dut zengoan igual antebrazoa edo besoa o lagozte zer. Eta zer egingo zi? Eta lepoa. Eta lepoa ere? Eta zer egingo zenuke? Adibidez, baserriako logoa? Baserriako logoa eta ondo Nerea Rodríguez igual. Bai, seguro. Bueno, nire, ze gorrotatzen duzu? Esan zuk zer gorrotatzen duzun lehenena. Baserriko debatetan igual zuri. Hori da zein. Ja, bueno. Ez zer. Gogatu gaiteze, Xabi kaletarra dela eta goin itzuiten nahi damen baserriko aditua izango galitz bezala. Xabi, zentratu. Ni barrune hona ez dela eta bakitela zer da no eta zuk ez. Gaizki eramaten gara, Nerea. Empezamos mal. Bai. Bueno, sekretutxo kontatuko izut, Xabi. Nahiko tapatuta torriban naiz ere. Barrutik oso sexia den tanga gorri bat ekarri dut zure barroko arropa nolakoa da. Pentsau dut tanga gorri bat ekarreko zenuela, eta ordu ni ezer gabetarren ez. Eta nola egin duzu oso estua diren prakak ekarritu gorri duzu. Ez dizut ulertu. Prakak estuak dituzula. Ja. Eta gaizki. Ez esaten dena pixka komprimitua daukazula. Ez broma hala, ekarritu gainbo batzuk beltzak. Beltzak ez dira izango, baietza arroxak edo urdinak, hola. Arroxa bakarrikan okazio espezialetako gordetzen ditut. Bai. Nik beste sekretua kontako izut. Baserrin gerela lastofarde bat ikusten nuen bakoitzen, berotu iten izen. Baina, zer egin nahi zen lastofardo horrekin? Lastofardoa bera edo pertsona bat zurekin eramatea lasto hortara, fardo hortara. Claro, fardo batekin jarri behar. Ni lastofardo gainen iten ez duzuna imaginatzen horrek. Zer da pertsona baten fijatzen zean lehenengo gauza? Eskuak batez ere, baina gero ja juten naiz goraldea eta aurpegia. Osa, juten zea diskoteka batea edo taberna eta gaueta, eta juten zea berze esku duzken. Bueno, egia da hori zaila da, baina ja diskotekatara ez naiz juten. Non ibiltzen zea zo gauetan, no?
zarretzegoitzetan. Nun? Zarregoitzetan. Zarren egoitzetan, musa jolasten eta goizeko kafetxua hartzen euro bate. Oandik 43 urte dituzu, Bueno, baina zarra sentitzen naiz. Hoy para mí es un día especial, hoy saldré por la noche. Zen egozun nerea oen zarenen, eta ez exactamente loiren. Mediko izatea jolastea edo polizia laborrea. Polizia eta atxilotua. Bukatzen ari dela gure zita, Bai, triste jarri bartzea oso triste. Bueno, bukatzen joateko azkeneko galderatxoa. Galtzerdiekin edo galtzerdi gabe. Galtzerdirik gabe. Baina galtzerdiekin ere berdin zait. Behin puntu bat eta Chiquitán, chiquititán, tan, tan, que tumban, que tepe, tepe, tan, pam, pam, que tumban, que pin. Iritsita, galtzerdiak baditu, galtzerdiekin eta aurrera. Xabirekin bigarren zita bat izango zenuke? Barkatu baina ez dut uste bigarren zita bat izango nukenik berarekin ez. Xabi, Bai? Nerearekin beste zita bat izango zenuke? Okerrena nereak txula nahiteko, esaten dela ez zola eukiko beste zita nerekin, nik ikusten zaionen mira nahi dela deseatzen zita bat eukitzen nerekin. Haien zureitarekin? Bale, bat esango jot. Inakirekin? Hoi da. Pero ahora creo, porque un milagro como tú ha tenido que bajar del cielo. Yo era ateo, pero ahora creo, porque un milagro como tú ha tenido que bajar del cielo. Yo era ateo. Bueno, gente, espero zita hau gustatuko zaizuela, parra bat botako zentuzuela, guk botaitu nik uste. Bai, ondo pasa dugu eta gogoratu ostegunero APP-an, baserriko APP-an, challengeak izango dituzuela, orduan egon zaitezte zain urrengoa. Hale ba, beste bat arte.